Kaixo, zer modu zaudete? Bueno, azalduko dizuet orain nola grabatu audio bat ikaslei bidali ahal izateko. Eta drivera nola ego. Lehendabizi, sar zaitezte Chromen eta idatzi behar duzue onlinevoicerecorder.com. Esteka honetan sartu behar zarete eta hau agertuko zaizue. Hemen, klik eginez, botoi gorri hontan, utziko dizue audioa grabatzen. Klik egingo dut eta audioa grabatuko dut, adibide batekin. Kaixo ikasle, gaurko lana matematikako liburuko 102. orrialdea egitea da. Irakurri lehendabiziko azalpena eta ondoren erantzun galderei. Bukatzen duzuenean, hemen klik egin, stop. Hemen audio osoa berriro entzun dezakezue. Behin, prest duzuela, ikusiko duzuenez, azkeneko zati hau gaizki dago. Kendu nahi dut. Bukatzen duzuenean, hemen klik egin, stop. Hau mozteko, kendu dezaket ikusten duzuenez, bukaerako marra hau mugitzen badut, azkeneko zatia kendu nahi nuena, desagertuko da. Ja, prest dagonean, save botoian klik egingo dugu eta gordeko dugu. Ikusten duzuenez, zuzenean deskargatu eginda. Orain, driven sartuko naiz, eta hementxe igoko dut. Deskargen artean bilatuko dut, eta irekitzen badut, berehala igo egingo zait. Hemen ja prest dago, eta berriro entzun dezaket. Orain, hau partekatu nahi baldin badut, besterik gabe, bere esteka lortu dezaket, hemen agertuko zait. Izen aldatzen aldiot. Eta orain, gainean klik eginez, eta botoi honetan klik egiten badut, partekatzeko esteka lortuko dut. Gogoratu, hemen berdea jarri behar dela, klik eginez ikusi duzu hemen botoiari ematen badiogu, horrela edozein pertsonak ikusi dezakeela. Nahi baldin badut, hezkuntza departamentukoa ez den norbaitek ere ikustea, partekatze ezarpenetan, hemen aukera gehiago, klik egiten badut, esteka duen edonorren klik eta ikus dezake. Beraz orain, edozeinek ikus dezake. Ja, esteka kopiatzen badut, orain, adibidez, Classroomen zintzilikatu dezaket. Orain, hemen Classroomera joko dut, eta frogako ikasgelan zintzilikatuko dut adibidez lan gisa. Estekarekin egin dezaket oso modu errazean eta sortu lana klik eginez, ja nire ikasle guztiei agertuko zaien. Bueno, espero dut ulertu izana nola erabiltzen den. Eskerrik asko.